Beraz, gaur berriz lantzen dugu Pitagorasen proprietatea. Zer erraten du Pitagorasen proprietateak? Hiruki zuzen batean, hipotenusaren karatuak beste bi aldeen karatuen batura balio du. Lege hori gogoz ezagutu behar da. Ikus ezagun marrazkian, zer nahi duen, beraz badugu abezi hirukia, beraz hipotenusarekin egiten den karatua. Ikusten dugu beraz aera AC karatu. Eta hartzen balin badugu AB eta BC-rekin egiten aldezen karatuak, beraz, bi karatu tiki horiek gehituz lortzen dugu karatu handia. Hori ikusten dugu, joanen urtean laugarrenean. Hau da, ikus ezagun berriz ariketak. Beraz, lehen ariketa Pitagorasen teoremari buruz, da ere duzko ariketa bat, liburuzkan duzuena. Orduan, beti bezala lehen gauza, geometriko ariketa batean, marrazki bat egiten dugu. Badugu hiruki zuzen bat, behar dugu kalkulatu alde bat, ezagutzen ditugu beste bi aldeak, beraz Pitagorasen teorema errabiliko dugu. Orduan, lehen esalia, RST hirukia zuzena da ese puntuan, beraz Pitagorasen proprietatearen arabera. Orduan, legea idazten dugu. Ez dugu hemen duzue, baina zuek ez duzue idatzi behar zuen kopian. Hiruki zuzen batean hipotenusaren karatuak beste bi aldeen karatuen batura balio du. Zoin da hipotenusa, da angelu zuzenaren aurkako aldea, RT. Orduan idazten dugu, RT karatu balio du RS karatu gehi ST karatu. Ordezkatzen ditugu zenbakiekin. Eta atxematen dugu, ST karatu dela eulken ogoita masen, erana baita irugoita lau. Badakigu ST lortzeko errabili barko dugula ero karatua, karatuaren alderantzizko ekintza, beraz ST izango da ero karatu irugoita lau, ST berdin 8 centimetro. Hora, guai, ariketa bat lantza batekin. Beraz ikusten zuen, badugu hemen ikusten dizuet irakortzen. Orduan, soluzioa. Lantza paletaren kontra kokatua da, baina bere oina urruntzen dugu paletatik. Eta bizten da, beste muturrala iesten da. Eta nahi dugu jakin zenbatez ditxiko dela. Orduan, modelizatzen dugu egoera. Hortako puntu nagusienak hartzen dugu. A da lantzaren muturra paletaren kontrandalik gainiko zatian. B bere oina. Gero C oina lantza urrunduta. Beste muturra lantza urrunduta. Beraz ikusten dugu leratu dela, atik dela pasatu dela. Neurriak BC ebe da amabi oin, eta urruntzen dugu muturra amabi oinez. DC neurtzen du ogoi oin. Eta beraz biztan da badugu hemen paleta perpendikulara lurrarekin. Hora, beraz informazio guztioiek azken finean marrazki simple honetan irudikatzen dugu. Eta hau da modelizazioa. Ze behar dugu kalkulatu AD. Orduan, azter dezagun egoera. AD bilatzen dugu. Hortako DB kalkulatu behar da. DB kalkulatzeko ikusten dugu sartzen dela hiruki zuzen batean. Orduan, badugu bi posibilitate, edo Pitagoras edo trigonometria. Trigonometria berantago ikusiko dugu. Kasu honetan bilatzen dugu alde bat, beste bi aldeak ezagutuz. Beraz, kasu honetan Pitagoras erabiliko dugu. Orduan,
atela bidea, BDC ilukia zuzena da B puntuan, zinez esaldi hori garrantzitsua da. Geometriko ariketa guzietan, erran ematen dugu egoera jakiteko zer legea erabiliz. Beraz, Pitagorasen proprietatearen arabera, DC karatu berdin DB karatu gehi BC karatu, eta bar. Badugu ekuazio bat, bi ataletan kentzen dugu ehun eta berrogeita lau. Hor, kalkulagailu hartzen dugu, eta ez da gogoz ezagutu behar emaitza hau. Eta atxematen dugu, DB berdin 16 oina. Beraz, ade egiten dugu, ogoiken 16, egiten du lau oina. Zentimetrotan ezaguteko, ogoita marrez biderkatzen dugu, eta badugu, errantzuna, beraz, beste motura ehun eta ogoi zentimetroz jetxi da. Krikadena. Orduan, ikusi duzuen bezala klasean, krika bat erabiltzen da altzatzeko autoa eta berriziki barkatu aldatzeko gurpila. Orduan, lehen ariketan, gure krika ezarri dugu autoaren azpian eta justu onkitu dugu autoa. Eta bigarren galderan, beraz, altzatzeko autoa, ikusten duzue bi aldeak hor, diagona handiatik itzen dugu, eta hola beste diagona handitzen da, eta bestan da autoa jekitzen da. Orduan, lehenik kalkulatu behar dugu krikaren altuera, idekidura 32 cm3 delarik. Orduan, modelizazioa badugu errombo bat, diagonala 32 cm3, aldea 21 cm3. Eta behar dugu kalkulatu H. Orduan, atela bidea. ABCD erromboa denez, AOB ilukia zuzena da O puntuan. Hori idazten dugu, hor zerretik, errombo baten diagonalak perpendikularki bakitzen direlako. Beraz, Pitagorasen proprietatearen arabera, AB karatu, berdin AO karatu gehi OB karatu. Orduan, ezagutu behar da hemen, adibidez, AO. Orduan, ABCD errombo bat denez, O, AC eta BD-ren erdigunea da. Orduan, AO da 32 zatibi. Eta H izango da bi aldiz OB. Beraz, berriz idazten dugu gure berdingeta, 21 karatu berdin 16 karatu gehi OB karatu. OB atxemanen dugu. Goti gola bera egiten dugu 13,6 cm. Eta beraz, altuera izango da bi aldiz 13,6 cm. Goti gola bera 27,2 cm. Bigarren kasua, autoa altxatu eta idekidura 20 cm da. Zenbatez igo da autoa. Beraz kasu honetan aldatu behar dena da idekidura. Hora. 20 cm eta ikusten dugu BD handitzen dela. Orduan, kalkulatuko dugu H' mortalako lehen bezala egiten dugu. Gauza bakarra aldatuko dena da AC eta beraz AO. Orduan, nahiko fite pasatzen naiz. Hemen ikusten zuen, AO da 10 cm. Beraz, kalkulatzen dut OB zenbat egiten duen. Guti gora da 18,5 cm. Orduan H' balio du 37 cm. Zenbatez igo den, izango da H' ken HS. Egiten du guti gora da 9,8 cm.
Guai, Pitagorasen alderantzizko teorema. Iluki batean, alde luzenaren karratuak beste bi alden karratuen batura balio balin badu, orduan ilukia zuzena izango da. Orduan nola erabili beraz Pitagorasen teoremaren alderantzizkoa, horra aliketa bat, orduan, lehen gauza da ezagutza nun den alde luzena, zer den. Hemen erresa da, alde luzena da PR. Orduan erraten PR selukian, alde luzena PR da. Eta baditugu. Orduan, alde batetik hartzen dugu, alde handienaren karratuaren balioa, beraz, kasu honetan 25, bestalean beste bi aldeen karratuen batura, atxematen dugu 25, beraz, azpimarratzen, hor konturatzen dugu, bi emaitzak berdinak direla. Ongi adierazteko kopian hau idazten dugu. Beraz, PR karratu berdin RS karratu, BSP karratu. Badugu baldintza. Iluki honetan, alde handienaren karratua beste bi aldeen karratuen batura balio du. Orduan, Pitagorasen proprietateen arabera, PRS ilukia zuzena da S puntuan. Orduan hemen erabilpen bat, argin batek nola egin kontrolatzeko bere bi paletak perpendikularak direla, beraz behar da neurtu hiru luzerak, AB, BC eta AC ditugunak, eta orduan erraiteko bi paletak perpendikularak direla, frogatu behar dugu ABC ilukia zuzena dela. Beraz, ilukia zuzena balin bada paletak perpendikularak dira, ez bada zuzena paletak ez dira perpendikularak. Orduan, lehen bezala. Lehen esaldia, biztan da, ABC ilukian alde luzena AC da eta baditugu. Baitez badakoa da, esaldi hori emaitea estapenean. Gero, alde batetik. Alde luzena, AC karratu berdin boskako txelu karratu. Kalkulatzen dut. Bestaletik. Atxematen dugu ere, 28, kakotx 0 bederatzi. Beraz, badugu berdinketa. AC karratu berdin AB karratu, BBC karratu. Orduan, Pitagorasen proprietateen arabera, ABC ilukia zuzena da B puntuan. Ez da bukatu, hau dugu lakotz, erraten dugu, paletak perpendikularak direla. Bosgarren aliketa, orduan nahiko fite, beti behar gauza dut, orduan kasu hemen, galea da ea apala horizontala den, beraz bukaeran aldatuko da pixkat. Orduan da atera bidea, horra alde luzena zoin den, alde batetik, bestaldetik, berre maitza atxematen dugulakotz, azpimarrak idazten dugu hori, orduan AT karratu, gehi T karratu, berdin AE karratu, orduan Pitagorasen teoremaren arabera, TAE ilukia zuzena da T puntuan. Orduan bai, badakigu paleta dela vertikala. Orduan, ETA angelua zuzena izanez, TA horizontala izango da. T vertikala izanez, TA horizontala da. Apala horizontala da. Orduan, nola zer gertatzen da ez berdinketa dugularik. Beraz, hemen bat ditugu iluki bat, hiru aldeekin, beraz, ABC ilukian alde luzena BC da, eta bat ditugu, alde batetik BC karratu berdin 21, bestaletik atxematen dugu 25, hor ikusten dugu, ez da berdina, beraz, idazten dugu, BC karratu, ez da berdin, ez berdina da, AB karratu, gehi karratu baino. Beraz, ez dugu berdinketa. Orduan, Pitagorasen proprietateen arabera, ABC ilukia ez da zuzena. Azken ariketa frogatzeko iluki bat zuzena denez. Ariketa honetan, zailtasuna da ez dugula ezagutzen neurriak.
adibidez UT, ezin dugula erran lau egiten dola. Lau izateko, beharko genuke joan UT zetaruntz, segituz lauzaduraren lehoak. Baina hemen diagonalki joaten gira. Orduan, kalkulatuko dugu neurri horiek, ZT, UT eta ZU, hiru aldiz Pitagorasen teorema erabiliz. Orduan, ZT. Kokatzen dut A puntu bat, ZAT ilukia zuzena izan dali. Orduan, lehenik kalkulatzen dugu ZT, beraz A puntua sortzen dugu, baimena dugu, eta beraz A ZT ilukia zuzena da A puntuan, beraz Pitagorasen teorema bera, hop, hipotenusaren karatua beste bi aldeen karatuen batura balio du. Hor, atxematen dugu, ZT karatu berdin larroita bost. Hola usten dugu, zeta gero alderantziz erabiliko dugu Pitagorasen teorema, beharko dugu ZT karatu. Hor, segitzen dut. Y, ZU. Orduan, ZU kalkulatzeko beharko du, sortzen dut B puntua. Y, zuzena. Beraz, bergixan. Hor ez dut dena berriz agertzen dut, beraz B ZU ilukia zuzena da B puntuan, beraz Pitagorasen teorema bera. Eta hor posible zen, aski fite idazta ZU karatu dela hirurogeita zortzi. Zeta antzineko ZT-lekin esplikatu dugu gure desmartxa osoa. Bukatzen dugu UT-lekin. Alde hortan Z puntua sortzen dugu. Horra gure iluki zuzena. Eta atxematen dugu alde hortan. Hamazazpi, TU karatu lentzat. Beraz, bilduma. Horra atxeman ditudan informazioak. Y bat ditut, ez ditut neurriak, baina bat ditut aldeen karatuak. Beraz, biziki ongi izango da, aplikatzeko Pitagorasen alderantzizko teorema. ZTU ilukian alde luzeena ZT da. Alde batetik, ZT karatu berdin larroita bost. Bestaletik, ZU karatu gehi TU karatu egiten da hamazazpi gehi hirurogeita zortzi egiten du larroita bost. Beraz, bat dugu berdinketa. ZT karatu berdin TU karatu gehi ZU karatu. Orduan, Pitagorasen proprietatean arabera, ZUT ilukia zuzena da U puntuan. Hemen bat duzue ariketa osoa. Nahi duzue hobeto ikusi. Horra ariketa horientzat.